kotxiak eta aste jala leizte gure edadian da, iruditzera oso tema garrantzitsua dela, ikusi izan dut batzutan istripu batzuk karreteran da, hortxe ambulantzia egin da, jendia sufritzen kanpuan da. Egia zen nire mine bat, nire familiko ez izan dara pentsatzea harrian beste pertsonakin zer alduen bizi, eta nire genunaiko adiaz nire anaien bati edo familiarren bati hori pasatzea, eta iruditzea edo olako ekitalia horrein beste pertsonan aurrian da, oso garrantzitsu iruditzea zeixit. Eta gu denak gaztia eta gehala jakitia eta azkenean gurire kontzientzia zaitegu. Ikusi, demostrau, ezin deula eranda eta olako gauzakin da jun. Eta oso interesgarri iruditu zait eta batez garrantzitsua. Gehien unkitu itena da, ateanian polizia eta kontadunean igual norbait hiltzeanean da joan behar duela edozein ordutan etxe batea eta esan behar diola familiai zure alaba hilda, zure aita hilda eta kriston fuerte dut zait. Gehien bat, pantailan azalduan testimoni hori behan nahi hilintzala eta behan amak atropella zela eta hori pixkat impactanti dut zait. Neska hori ziarroa zen etorriana, igual behan historiei impactatu ditela. Eta igual aurretik enekila noaino lehiken aiatzea. Beste neskatean zilarroa zian impactua handia inditun, gainare lau urtekin gertauta behan akzidente hori egia zen barrua ikutiteu, eta enunaiko ni olako situazio baten egon ez da nire inguruko bat behar. Nire ustez kiston onde da, azken realidadea bada, eta pixka da honen buruz konturatzeko eta onde da, eta dinamikire nire ustez askoz dinamiko izen da, eta jakegu parte hartze denon igual entreteneo igarri jota izen da baita. Ondo, baita sentitze dugu parte gara, dinamika honena eta ondo sentiu gara. Oso interesgarria, nik egin jozenekan ikusita olako aurkezle bat, eta azian ikusetan kriston grazia eman dit, eta oso originala eritu zait, eta askoz interesantio indu nire ustez aurkezpen hau. Igual konstento izen gertatzen izkripu batiken, da kontu zibili hor da azkenin iteunakin da nola jotegan karteran.